Bueno, aipatu dut gomendio bezala, ez da, badira webune espezializatu batzuk, baina gaur egun sarritan baita egiten dira, gaur egun, ez da, dira autokabarista, foroak, Facebooken eta bar, eta zuzenean, bai, foro horietara mezu bat bidali, zaizu, ez dakit, ez da, gu geuk egin genuna Ego Afrikan, ez da, gure genuen lau ibilgailu batekin trukatu, bai, bertako safaritan eta ibiltzeko, eta gu zuzenen bidali genuen bertako foro, lau bider lau foro horietako atara, jartzen zu, lau bider lau Ego Afrika, lau bider lau Botsuana, edo lau bider lau Namibia, ez da, kaixo, gu Europako, Espainiko famili bat gara, hau moduntako ezaugarri dituen ibilgailu bat daukagu, eta nahiko genuke tokatu gure ibilgailua bertan duzuen batengatikan. Gure intentzioa da, data hauetan bidaiatzea, baina gure autokaramana prestago, zuk nahiko zenuken edozein garetan ibiltzeko. Kitxo, punto pelota, bai? Hor, dagoeneko bota ez mezua.